Martín, Jon Martín, zer moduz? Ederki. Gizabitzate? Ederki sinkronizatuta gainera, bandera ederki esan. Txorakeria bat bururatu zait, zonuntzako bidean orkoienen gaude, zuen entxegatzeko lokalaren alboan, eta otu zait, Thatchers izena baino aproposagoa, kaso izanen zela, zuen adina aintzat hartuz, Johnsons. Johnsons, bueno. Boris Johnsonen historia bera jakingo dugu. Bai, baina ez dauka nire ustez hainbeste, ez dauka... Hainbeste filon, De hecho, justo, bueno, hau ja da pixka bat, tal, baina Los Nikis taldea, badauka abesti bat, hitz egiten duena Margareti buruz, en plan, esaten du como, Margaret, ojalá te vuelva a ver, edo lako zerbait, referentzia eginez imaginatzen dut, haien belaunaldiari esto, pues... Disko berean dago, España volverá a ser un imperio, edo kanta mitiko hori, horrein ironiari gabe jartzen dutena, topaketa eskuin muturrekoetan. Total. Bueno, Thatchers, Margaret Thatcher gogoan hautatu zenuten. Bai. Eta zergatik? Ez dakit, osea, da, azkenean jartzen duzun izen bat, eta gero zu gehiago zentzua ematen diozu. Azkenean, baina, bueno, gure referentziak momentu horretan, eta, bueno, orain baita oso britanikoak ziren, esan garen, pues, jazta, jartzen dugu izena. Bakit hau askotan galdetu dizuetela, kontua da nik beste gogoeta egin nahi nuela izenaren kontura, eta normalean lehen diskoari jartzen zaiola taldearen izena, eta zuek hirugarrenari jarri diozuela Thatchers. Bai. Nire gustatzen zait, osea, nire ustez hau da gure lehenengo LP-a, osea, lan luzea, lehenengoa delako maketa bat, hor pretentxeri gabe grabatu genuena, tal, beharren EPA, eta hau azkenean da, nire ustez, orain arte behintzat, gu garena hobe biltzen duena eta dena, eta ez dakit, esalde pomposo bat diskakoa edo guri asmatzen zaiguna jarri baino, ez zitzaigolako ezer bereziara, hori gogorat, osea, hori, gura etortzen, pues... Beran grabatu zenuten, eta ala estudiotan gustora. Bai, ederki, bai. Eta esan duzuen arira bai, osea, pentsatu genuen beste izen batzuk jartzea, eta azken esan genuen, joa, Thatchers gaur egun hau da. Thatchers jarriko dugu, eta listo, homonimo. Oso gustora geratu zarete seinale. Bai. Zer egin duzu, hor nunbait irakurri dut, gehiago esperimentatu duzuela diskonetan. Bai, igual gure artean gehiago musika asko pasa dugu elkar, eta jo, entzun hau eta bestea, eta bai igual soinuan edo beste gauza batzuetan, bai, landu ditugu gehiago. Bai, esango nuke baietz. Gehiago dira orduan badaukago baitere hori egiteko, ez dakit, medioak edo. Bitarteko gehiago, ez da? Punk hoietik etorritan, nola baita esateko, popero atera zaizue. Ez que gu nahiko poperoak gara, Bai. Nik uste, gero eta garbiago jotzen dugu, eta gure referentziak, azkenean gurea egiten dugu, baina guetzuta ditugun taldeak nahiko poperak dira, beraz. Ez dakit nola jaso izan duten merkatu, disko hau eskinetoek, baina, bueno, nik uste dut ongi, baten batekin hitz egiten esaten du. Eta, bueno, expiatu badute, pues, ya, listo. Zeginen digu. Hor, ahots melodia garbiak, gitarra lerroak ere nahiko garbiak, ezta? Bai. Nik uste dut hori dela orain arte jarraitu dugun ardatza, hori bai ez dela aldatu gehiago ere melodiak beti da nik egon dira, eta gitarra melodikoa baitere, joko askorekin eta baitere gero eta gehiago igual, gero eta, gero, ja bestia dauzkagu eginak, así que gero eta gehiago, eta orduan... Zahartzen ari zara. Oraindik gaztea gara, tu no jodas. Zenbat urte dituzu iraingarriki gazteak niretzako. Baina... Hogeita hiru eta bera hogeita da. Hogeita hiru da zaharra, ezta? Eta gaztetxoa zu. Urte berekoa gara, hostias, urte berekoa. Bueno, kontua da, gaztea zaretela, baina da, bidetxo bat egin duzuela, musika talde batentzat, 5 urte bada zerbait, ezta? 2018an hasi baitzen kontua. Bai, gutxi gara bera, bai. Esan nuke baietz, igual lehenengo kontzertua 19an eta EPA 20an, olako zerbait izango zen. Orduan osotara, pues ez dakit. Bai, 18tik zenbatzen hasita 5 urte, eta hor nunbait irakurri dut, ideia sortu zela, txapeko ikuslerik Fidelenek gogoan eukiko dute, Aingeru Epaltzari, azken liburuaren kontura, egin geniola elkarrizketa, Arrosadia auzoko plaza batean, eta plaza horretan, ezta? Barne plaza eder bat, hor badago, Iruñeko iturri mitiko hietako bat, lehoi baten burua goian daukana, eta hor txez. Hor justo, nola izan zen kontua? Nire hortzaindegi ondoan, hor justo, bani goratzen naiz, Ziri eta biok
Aber nola goratzen duzun, Bai, osea, Zita biok beste talde batean geunden, eta... Zera rock. Hoi da. Bai izen itxusia, barkatuko dira zuen. Bueno, garaikoa. Asko zor diogu talde horreri, eta bueno, beste rollo bat egin nahi genuen, eta sin más gu biok argi geneukan talde bat sortu nahi genuela, eta bateria bat falta zitzaigun, eta justo buratu zitzaigun Soria, eta Rosariako jai batzuetan zen genion. Soria, torri hona. Torri pizka bat momentu bat, vamos a hablar. Eta... Jarri genizion bai gainean... Dekamelamos. Pare bat bertxio edo, abertzi hori zitzaion, osea, ja hildoa pizka jakitekota, eta listo, bai. Izan ere, esan duzu, zure aurre eskolaren ondoan izan zela, zoi txikitatik zaretela honminak. Ez hainbeste, txikitatik baina ez hainbeste. Institutuan ezagutu zenuten. Eta Rosadikoak zarete biok, ala ez? Ez. Ni bigarren zaguneko. Iturrama, baina, bueno, osea, justo aurreko taldea bai zela Rosadiakoa eta guzti, eta gainontzekoak bai bertakoak zirelako, eta gure kuadriako gehienak hango dira, eta... Kontua da, hasi zinetela entxaiatzen, okrezpa naiz burlatan, ez da? Bai, gaztelekuan. Gaztelekuan, sosik ez ordaintzeko halako lokal bat, orduan, eta gaztelekun hasi zineten entxaiatzen, eta halako batean, lehendabiziko kontzertua, Jarautak Harrikako Aitzina taberna. Bai. Eta ze oroitzapen? Osea, izan zen guretzat la hostia, porque a pedir de boca izan zen justo gure laguna diren Streetwiseekin, haien diska aurkezpena, gero baitere Kale Urdangak, hoi mobidan, talde referente bat. Eta hor tartean sartzea izan zen guretzat, lehenengo kontzertua gure ja besti propioekin izan zen, boom, listo, bai. Eta gero Aitzinen, zenbat aldiz dugu, 3 edo... Bai, beste bitan eta orain laugarrena dator, así que... Baina hemen zerbait esan gabe utzi duzu. Zer? Elkarrizketak irakurri ditut eta ikusi ditut eta entzun ditut elkarrizketa prestatzeko, eta horieketako batean esaten zenuten Aitzinako lehen kontzertu horren apenas oroitzapenik ez duzuela sekulako atxurra legatza rapatu zenutelako. Baina eske niri normal hori gertatzen zaite kontzertuak eta gero, eta ez del ciego eta guzti hori, baina nago hain a tope, sabes, que gero pena ematen dit, gero ez zaizkidala gauzak buruan gelditzen, tio, azten zaizkit pila bat, eta da pena, tio. Bueno, niri bai, baina zuei ez zaizuela gustatzen, jo que se sacar fotillos edo... Ez sobera, baina... Baina, bueno, zer. Bai. Bihotzean badaukagu orain. Aitzina taberna bihotzean daukazu eta gaura, ederki. Gero etorriko zen, arestian aipatu zuen maketa, eta gero iruditu zait EPA mugarri bezala hartzen zenutela, ezta? Etorriko zen goizean oskorri, zuen hit zarra, eta horrik akaso jabetu zineten hau serio zijoala? A ber, bai, maketa grabatu genuen 20an sala hoietan bertan, osea Gaztelekuan, talde hori azerako abeslariarekin. Bai, oiar grabatu zigun guztia, bere txan bai. Eta gero grabatu genuen single bat errekopi baterako. Punkoi bilduma baterako, antologia baterako. Iritzen gero EPA goizean oskorri hortartean, eta hori izan zen bai. Osea, ez genuen esperolakorik, bai kurratu genuela pixka bat, bideoklipa eginez eta guzti ikusten genuelako abesti potenta izan zitekeela, baina, hombre. Gainera izan zen kuarentena eta gero, esan genuen, hau daukagu eta... Ez genuen Elkarrizketa hau egiten ari garen bitartean, Spotifyko zenbakia 710.000 entzunaldi. Zehazten dut, elkarrizketa hau egiten ari garelarik, egunetik egunera, azten delako. Ze horren beste euskarazko kantuak, horrelako zenbakietara iristen diren. Eta esan dugu, milioira iristen denean, hor daukagun ardo botila bat irekiko dula eta ospatuko dula horrekin. Así que ya, noiz bait, hombre, 10 urte barru baldin bada baitere, osea que ya está. Baina bai, ez dira, osea, guretzat da flipada bat, bai. Eta, irudipena izan daiteke, baina iruditu da, kontrolatzen duzuela zuen ibilbidea, ongi pentsatzen duzuela ze urrats eman, ze urrats ez eman. Bai, hori. Hit puska hori, kanta arrakastatxu hori, euki eta gero, nintzen duten alako reset bat eta esan bon, hau egin nahi dugu edo hau ez. Igual argiago daukagu zer ez dugun egin nahi. Zer egin baino. Bai, osea, konstiente gara abesti... Osea, guk ez duguna nahi da abesti horrek gure gainontzeko diskografia osoa itzalpean uztea. Hori da, bai sentituko nukela amorrua horregatik, baina ez dut uste hola denik eta gero bestetik
argi daukagu olako gauza bat gertatzen dela pues, momentu honetan, eta orain aurrera egin behar dugula, eta osea, eske... Baina ni nintzen ezkanta horretaz, ez eta taldearen ibilbideaz ikusita, bueno, zabatzen zela bide bat, zer egin, zer ez egin. Salineaz, bueno, barka, ez dago horrelako zer ez duzu egin nahi? Ba, ez dakit. Osea, gustatzen zaigu, pues, leku txikietan jo, ez dakit, pues, jendea eroso egotea, baina gu baita erosoago sentitzen gara, pues, hori, leku txikietan, eta... Irudipen hori bera neukan, eta hozken hori eta elkarrizketetan ez dut ikusi, baina irudipena hori hautatzen duzuela, konparaziora aurkeztu berri duzue diskoa Burratako Gaztetxean. Zeur naiz beste lekuren batean eritzen ezaketela, baina hori hautatu zenute. Bai, argi geneukan gainera, Iruñan soilik egonda, pues, bai, gaztetxe hori, gainera, Kriston ilusia egin dugu horra zarelatzea diska berria. Eta bai, gustatzen zaigu baita, pues, jendea ezagutzea, eta hor geratzea, pues, harremanak egitea, eta nahiago dugu hori, eta gainera, argi daukagu Thatchers, gu hiru garela bakarrik, eta erabakiak baita, guztiak dira konsenso, gure artean, eta... Bai. Hori bai, nahiko... Bide hori dena dela zailagoa da, orain gure garaietan, nire garaietan baino, gure garaietan, bazegoen, nola esan, zirkuito alternatibo bat, gaztetxeen inguruan eta nahiko handia, eta hor, bueno, emanaldi asko, dobolo asko egiten altziren. Gaur egun zailagoa da, bide zailagoa da, baina hori duzu. Bai, baina... Baina baita ere badaude harremanak, loturak, hori, taldea aterata, kontzertua jo egin ditugun harremanek bitartez baita ere, aretzen da movida hori eta oraindik egon badago zirkuito bat. Bai, eta... Bai, eta kolektibo asko, oso guapoak egiten. Adibidez, uda hontan joango gara Madrid, Valencia, Barcelona eta Zaragoza, eta Kriston Peña jatorra, eta guztiak badakigu nor montatzen duen, badakigu egon garaiekin aurretik, eta... Bai, eta diruan oren patrikara edo ze proiektutara dijoan, ez da? Bai, hori da. Guztiz, bai. Sosak aipatuta, burutik pasa zaizue bolada batez xikiera profesionalak izatea, honetatik bizitzea. Erantzunzuk zure iritzia. Burura etorri zaigu, baino... Bai, burura etorri zaigu, baino, karo, eskemen egon faltala baitere hirugarren taldik, eta orduan hori da, zer egin nahi dugun edo zer ez dugun nahi, egon bar gara denok, orduan, kontua da zaila dela gure artean baitere gauza batzutan ados jartzea, baino... Izango zen gauza asko utzi. Bai. Eta hor bai igual jende gehiago beharko genuke gurekin antolatzen eta... Baina noski pasa zaigula. Prest horretarako. Eta niri burutik pasa zait eta batzutan esaten dutu, eske, seria la hostia, honetaz momentu batzuetan behintzat bizi eta aurrera jo, baina eske gero baitere pentsatzen duzu, bakitza bat daukala bere bizia eta gauza asko horioko egin bar zaizkio hortaz bizitzeko eta ez dakit prest gauden hortarako, no sé. Eta ez dugu kritikatzen hori egiten du. Keba, ez da kritika bat, bakoitzak egin dezala, zerbaitetaz bizi behar da, así que, listo, kontrasanik ez. Keba. Momentuz horrela ondo dijoa. Esan dut, irakurri eta entzun ditu dela eta ikusi ditu dela zenbait elkarrizketa hau prestatzeko eta horien artean azkenetako bat oso erreik aurrekoan berrian egin zizuena eta esaldi batek atentzioa eman zidan, ez gara nostalgikoak. Bai. Izan ere genealogia egiten hasita, musika genealogia egiten hasita zuen taldearekin beti ateratzen dira oso aspaldiko taldea, laurogeiko hamarkadakoak, ez da? Itoitz, Ertzaina, Zarama, Delirium Tremens, eta bar. Bai. Eta eske erantzuna da horregatik, eta lehen komentatu dizuena, gaur egun badago hainbeste eskaintza musikal oso anitzak eta referentzia duela ez dakizen bat urteko hartzen direnak, baina guztiz gaurkotua iruditzen zait guztia, ez dakit. Eta ematen dit bai amorrua batzutan hori entzutea, nostalgika, no seke, no se cuantos, gu superarro gaude, gaur egun daukagu musika eskaintzarekin eta testu inguru honekin, eta ez da, eske berpiztu behar dugu, 80. hamarkadako movida, gaur egun bakarri badalako sinte autotune eta ez dakiz zer, ez harro gaude hortaz eta guri gustatzen zaigu pila bat hori, baina, baita gustatzen zaigu egiten duguna, orduan, eta nik uste dut ez direla kontraesankorrak edo guztiz kontrakoa, Usuaren elkarrizketan oso teoria interesgarria atera zenuten eta zen denboraren mugak lausotu direla. Gaur egun
eskura dauzkazula aro guzietako musikak eta horregatik. Bai, hori da. Eta, osea, lehengoan hasten da gaur egun egiten ari denarekin, eta nik uste, osea, segun ze begitatik ikusten duzu, segun zer, esan alduzu, hau da egito izen superantzekoa. Baina baita ere beste gazte bat esan aldu, bueno, hau da Kaloria Branten antzekoa edo, jo que se, beste edozein gaurko Futuro Terror, Finale, Hogar, Tok edo edozein gaur egungo taldea. Normalean zuen referenten artean ateratzen ez direnak aipatzen hasita, atentzioa ematen dit, ez duela inoiz ikusi berri txarrak aintzat hartuz, hirugote bazaretela haiek bezala, eta gorkor bizuk sarri azaldu zuela, haiek bazutela arima punkia, arima poperoa eta arima jarkoreinoa, eta zuek horietako bi behintzat badauzkazue, bai punkia eta baita poperoa ere. Ba, ni asko maite dut, gorko arbizu, osea, bere ez dakit, osea, asko entzun dugu berri txarrak eta, baina ez dakit, bueno, igual rollo aldetik ez gara oso antzekoak edo, osea, ez dakit. Justo ahotxetan, melodietan, zenbaitetan higo gara etortzen zaigu. Eta bai, osea, adibidez, soloetan, osea, hau ja da pixka teknikoa baina soka asko jotzea bat beharrean baino solo normal bat izango baliz bezala edo como al uso, tal. Hori baitere, rekurtso hori ikusi diot berari aspalditik. Afinazioa egintzu gorkak bezala, edo afinazioa da normala, estandarra, bai. Baina soka gehiago jotzea harmonia bat sortzeko edo utxunerik ez egoteko. Gitarra bakarra dagoelarik, ez da? Batzutan, bai. Beste bat ateratzen ez dena, Balerdi, Euskal Pop Erradikalean aitzindariak. Hori niri raia ematen dit, Balerdi asko maite dudalako. Orain bai garela, nostalgikoak momentu honetan. Nostalgikoak ala ez, EPA atera berri dute. Osea, hor segitzen dute. Eta esan diate gaina batek erosi duela, informazioaz gara. Bai, eta utzi zuen nire etxean eta egon nintzen bastekotan, baina azkenean itzuli behar izan diot, porque... Azken kanta bestia... Eta nostalgiko ni jarriko naiz, kuadrilla afari batean esan nienean, bazela Iruñerrian talde bat, erreferenten artean Steve Littlefingers aipatzen zuena, baten negar egin zuen, unkitu ziren dena, hori furria zitzaiera. Bai, de hecho, duela urte batzuk saiatu ginen haien bertsio bat grabatzen eta azkenan hortik geratu zen, baina bai, Beat of Kids. Hau guzia horrela, zehar eman daukazue edo ze irakurketa egiten duzue Euskal Rock Erradikalaren gainean? Aurretik, pixkat hitz egin dugu ninguran eta nik uste dut, garo, hainbeste jartzen izan zuen medioetatik baitere eman zitzaion sekulako bomboa, baitere zeukan eginkizun politikoaren gatik eta guzti, nik uste dut, itzalpean utzi duela beste musika asko 80. hamarkadan etorri dena edo 2000. Urtean eta gaur arte entzuten dugu gaur egungo talde asko baino gehiago eta hostia, horrek amorrua ematen du, izan dituzten garaipen askorekin baitere, baina hostia, baitere konturatu behar gara gaurko musika baitere asko balio duela eta jode, kasi da mesprezu bat bezala gaur egungo musikari, como en los 80, Ako elkarrezketa batean, aurrekoan txaperako egindako batean, Jon Celestinok zioen, bengo zildela Iruñerrian Euskal Rock Erradikala, hiltzela, pandemia urte hartan, San Fermietan, arrotxapeko, zubiaren pean, DJ Reimirekin eta egin zuten festa hartan. Halako sentsazioa daukazue, hor mugarri bat izan dela eta... Adibidez, 80. hamarkada beti bizirik egon da, baina hori, YouTubeen edo Spotifyben, nire inguruan ez dakit, osea, bai jende oso nostalgikoa dagoela gure inguruan, baina ez dakit. Bai, osea, ados nago, Punk hoi mundu hartan akaso, irudipena hori daukat, letrak eta zuen, gero hitz egin dugu letrez, zuen letrez, baina salbuespena izan daiteke. Jende asko ez da nekatuko entzuteaz sarri-sarri. Soinua ez da gaur egun entzuten den bera, osea, punko italdeek ez dute ez da ere soinu hori egiten da, ezberdina, baina bai, egia da zut diozuna baitere, osea, jotzen dutela baitere talde haietara edo ez dakit, eta Celestino diona, iruditzen zait hori, mitifikatua baitere, romantikoa edo esaten ez, hemen, baina bai, egia da gutxinaka, pues. Hori esaten duzun gauza bat dela, gero ikusteko, osea, nik hau esaten dut, eta haber zer gertatzen dut. Ja, bai, tiraz ahí como tal. Bai, osea, niri estrategia ona iruditzen zait. Ja, bai. Eta izan zen sekulako gaua hori baitere, osea, izan zen la hostia. Antzineten. Nik ez, ni
justu TCG egiten ari nintzen. Baina, ni bai, eta gero harrapatu nuen, bueno, COVID-a ez, baina kuarentena bai, así que... Hor utziko dugu alde batera eta segituko bestelakoekin. J. Martinakoe, Jon Celestinoren irakurketa horretatik abiaturik, irakurketa ideologikoagoa nola egite dute, eta esate dute Euskal Rock erradikala zen tresna bat abesteko, beste garai bateko errealitate soziopolitikoari, eta orain bestelako tresnak behar dira, beste ziklo politiko bati eta beste realitate soziopolitiko bati abesteko adost zaudete irakurketa horrekin. Neurri batean, bai, ni ados nago berak, haiek 80. hamarkadako musikari buruz egiten duten irakurketa, igual simpleki esan da, baita ere, titular moduan arrazoi, baina gaurko movidari jota ez dakit ala den. Zer da orduan helburua? Garai hortan egin zena gaur egun baitere egin, hegemonizatu eskaintza kultural bat, hildo bati jarraituz edo. Ez dakit gaurko gizarteak hori ja ez nahi, nik uste dut ez duela nahi, baina behar ez dara ez dut uste. Gaur egun da, ez dakit, heterodoxia behar duen garai bat edo, eta uko egin gabe irakurketa politikoei, argi da hori, eta guk baditugu, eta J. Martinak ere, eta talde gehienek edo guztiek. Baina ez dakit bidea hori den, edo musikaren alde egiten dion, edo ez dakit. Erantzun interesgarria, ideologia aipatzen ari gara, eta zuek zuena baduzuela esan duzu, hor nunbait irakurri dizuet, nahiko heterogeneoak zaretela, ideologikoki oso polita litzateke esatea, bai, ni GKS-koa naiz, eta bihar nahikoa. Ez gara hain heterogenoak. Egikoa. Eta ni euskalkartasuna. Euskalkartasuna autentikoa, ze hori ja badaukat ere. Egia da. Unidad la besani. Bai, jende asko erraiatzen du. Bai, gu saiatzen gara hori eskibatzen pizkatxo bat baita ere. Gu pentsatzen dugun moduan egiten dugulako guztia, eta nahi badu norbait jakin nola pentsatzen dugun, animatu dadila gurekin elkarrizketa bat egitera noiz bat egin tal, hola, eta listo, baina holako, ez dakit. Eta gauza horrela, nola ikusten duzu, talde batek funtzio sozial edo politiko bat eduki behar du, ez du eduki behar? Nire ustez talde bat, egin behar duena da musika egin, gustatzen zaion musika, eta hortik kanpo, nik uste, musika niretzat ez da arma bat bezala, eta erabili alduzu arma bat bezala edo arma politiko gisa, baina nik uste, guztiarekin egin alduzula irakurketa politiko bat, baina da irakurketa politiko bat, azkenan hori da bakarrik hori, eta nire gustatzen zait, pentsatzen bakarrik hori musika dela, igual como más puro edo, bezala, eta gero irakurketa politikoa egin nahi baduzu, noski horarito algarela. Agian ez dela musika egilearen nahia hori, baina bai dela igual, pretentxerik egin da, baina bai politikoa dela, ez da ezakit arma bat bezala. Klasiko bat, ez? Pertsonala politikoa da, eta zuek pertsonaletik asko idazten duzu, hori da beste bide bat. Aurrekoan Garazi Arrulak, idazleak, azken elkarrizketa zuen aurretik berari egin genion, eta hark zioen, bere azken liburuan badagoela prekarietatea eta badagoela etxe bizitzaren auzia eta badagoela gauza pilo bat, ez erdian jarrita, berak pertsonaia batzuen arazo pertsonalez idazten du, baina inguruan badago eta badela hori salatzeko beste modu bat. Zeit iradokitzaile egiten zaizuen, edo ez? Eta modu horretan, eske batzutan baitere argi eta garbi letrekin zerbait salatu nahi da, edo nire kasuan zerbait salatu nahi dut argi eta garbi. Eta modu horretan egitea, estetika horrekin, forma horrekin, nahiz eta edukia, izan daiteke panfleto baten gisakoa edo edukiari buruzari naiz, formak aldatzerakoan nik uste dut aberesten duela pila bat mezua. Eta erakargarriagoa da entzularentzat, eta ez dakit, eta estetikoki iruditzen zait politagoa. Berriako elkarrizketa aipatu Arestian, Usu Herreirena, eta hor erabiltzen zuen esamolde bat asko gustatu zitzaidana, zuen letrei buruz hitz egiteko, iruditzen baitzait bete-betean asmatu zuela, esaten zuen hitzerdika idazten duzuela. Gauzak oso modu agerikoan esan gabe. Bai, esan daiteke. Nik uste, uste dut hor baita esan genuela, metaforak ez ditugula egiten normalean, edo, igual gutxi batzuk, baina nahiko simpleak. Eta nik esaten dut baita, adibidez, nik nire letrak egiteko modua, azkenean da,
esaldi batzuk dauzkat, gero ordenatzen ditut, jo que se, hau honekin ondo dijoa edo jo que se, baina azkenean da, zure bizitzako egun batean gertatzen zaizkizun gauza super ezberdinak, eta, osea, zure egun batean gertatu alba dira gauza super ezberdinak, zergatik ez letra batean, ez dakit, hemendik salto egin beste movida batera edo, eta bai, eta azkenean baita jendea igual hartzen ditu, ez dut ongi ulertzen edo, bueno, nik igual ez dut ulertzen, osea, soberan ondo edo guztiz, osea, ulertzen dut letra hau super negatiboa denez, osea, total. Nik ez dut ulertzen guztiz, esan nahia edo, baina da gehiago sentsazio bat. Zira batean narratiboa zuen letra. Ez, dira gehiago irudiak. Oso iradokitzailea, bai, esan zaizkigun gauza. Ez que, hori da kontua baita ere. Osea, naiz eta lerroz lerro irakurri ez duzun ulertzen igual, edo bai, edo zerbait ulertu dezakezu, ez dakit. Nik uste dut, abestia maituta, edo diska maituta zerbait iradokitzen dizuela, bai. Osea, zerbait sentiarazten dizu, eta ez horrela, pues, bueno, pues, ez da zure gustoka izan diska, baina, bueno, jo que sé. Dena dela, hor talka egiten dutenean letrak eta musikak, lehentasuna musikari ematen diozu. Beti. Gu beti, bueno, ni behintzen sakrifikatzen dut letra. Bai. Eta errima erekin egin behar bada, ba, hitz guztiak ez amaitu daitezela, eta listo. Hola, osea, ez daukago ez dara... Hori inkluso euskalkiarekin jolasten du baita rimatzeko. Euskalki, hainbat euskalki hau euskal herrian. Gainera, aitzakia daukazu, baina... Profita dezagun. Claro, Euskalkiak baliatuz. Bueno, eta horrela sortu zen, Arestian aipatu dugun goizean Oskorri, zera hor, dikor, ereserki bihurtu da, hitzerdik aidatzita ere oso iradokitzailea da, eta horre sortu da ereserki bat, baina zenbat ereserki sortzen ari diren azken bola honetan Iruñerrian, ez da, orain bat gara, esan barruan ibilbedi behi Broken Brothers, ustu, bertsiorik entzunena auzolanean egindakoa dela, edo 31.014 Txil Mafiarena, edo zenbat ereserki zuen belaunaldia. Bai. Eta zorionez ez dira pretentsio batetik atera, baizik eta espontaneoki atera dira. Garai berdinean, harreman daukagulako gure artean eta, baina besterik gabe, osea, claro, atera zuen lehenik, Iluedik, horrek arrakasta Txil Mafiak, horrek arrakasta izan zuen Iruña, ja, mapan, pum, batean, ja, mapa hori kontuan hartuta, Iluedi, eta gero, ja, pues gu baitere, osea, ja, gero ez da gehiago dago Iruña mapan, orduan, hemendik ateratzen diren taldeak guatera garen berezala, eta, ja, Iruña mapan zegoen, ba... Oso bitxia da, zeinen heterogenioa den kontua, ez da? Bai, bitalde berdin. Bai. Eta estrapolatzen badu baitere Euskal Herriara, baitere, osea... Edo, ez daude bitalde berdin, baina bai bi antzeko talde. Aurrekoan Josein Etxeberriak, deitu zidan, Miramonen garai batean, elkarren ondoa lan egin izan genuen eta badu harremana eta esan zian, ezula, gazta, entzun alduzu Hiuz taldea, kontaidazu zerbait, YouTubeen ikusi du zerbait eta txunditurik nago zerrakizu. Ezua, nik ez dakit, baina galdetuko dut, eta Jon Celestin hori deitu. Eta Ibaius, inork etzikien deus, Hiuzen inguruan, ezerezetik sortuak, ez dakit esan zuen antzekoak diren, edo baina, bueno, hirukote bat, eta halako referentzia anglo-sajuitarrak, eta oso goza berezi izan da. Nik kriston ilusioa egin dit, bueno, guri, kriston ilusioa egin digu Hiuzen, ez dakit, aparizioa, edo nik ez nituen ezagutzen ez da ere, eta nik uste Bilbon lagun batek bidali zidan, edo igual zu baita, flipatzen gara, gaur egon nahi zen bizkantzuten. Bai, dago de lokos. Eta aterako dute beste lantxo bat, ez dakit gutxi barru edo, baina grabatzen nahi dira, behintzat. Komentatuko dugu, ez da? Izan ero hendik, ez ezagun samarra dira, argi bedi, gomendagarria dela. Beste perla bat, Iruñerriko harri bitxi edo, bueno, arrobi horretatik sortuak. Eta hiekin Donostin kontzertua daukagu. Noiz? Non? Sarrerak non erosi, hemen ez? Dokan, eta sarrerak hemendik utziko ditu. Eta ez dakit, pues, ekainan, bai, 3 edo lako zer, ez dakit, bueno. Ekainak. Ederki. Bueno, aipatu dugu, zenba buelta ematen diozuen guziari, nola sortzen duzuen, mantxoia nahi duzuela, behin biztanda gauza asko egiten dituzuela, ez dirua lortzeko, oraingoz ez baituzue honetatik bizi nahi, orduan zertarako.
Zertarako Thatchers, zergatik Thatchers? Gehien posten dauena da, grabatzen duzunean diska eta bilatzen dizutenean hor ja MP3 edo WAV-en, tatzuten duzunean eta ze ondo, osea, horretarako eta jendearekin egoteko, osea, jendea asko ezagutu dugu, eta ja kriston erlazioa egin dugu, pues, betirako, eta, bueno, baina, bai, horretarako, ondo pasatzeko. Ederki, bada bikain, plazer handia izan da zuekin solasean aritzea, plazer handia izan da zuen azken diskoa entzutea. Mila esker. Bueno, Deabruen galdera. A ver. Konta iguzue, zuen lehen kontzertua Iruñako Jarotakarrikako Aitzina Tabernan. Ez gara ezertaz oroitzen, baino bihotzean betirako izango dugu. Bai, izan zen maite ditugun bi talderekin, betikoak eta dela hostia. Bai, oso pozik geltu ginen horrekin. Thatcher deitzen zarete, Margaret Thatcher gogoan. Zuen adina aintzat hartuz, ez alzinardeke Johnsons deitu beharko, Boris Johnsonen lot kontura. Ba, bai. Nik ez dakit orden Boris Johnson. Ahí está. Pues igual bai, baina bueno, joko asko ematen dute olako izenek. Eta, de hecho, bueno, dezken edi izan genuen kontuan izena jartzeko, hasi, ongi. A ver, disko berria poperoagoa atera zaizue, zartzen ari zarete. Cabron. Oraindik oso gazteak gara, baina... ez dakit. Nik uste popa inoiz baino... Mantxoagoa igual, hori bai, pero bueno. Eta igual poperagoa baitere. Baina bueno, gero zuzenekoetan... Baina popa oso modan dago baita. A ver, disko osoan ez duzu autotunerik sartu, bai aspergarriak. Pues egon ginen sartzekotan, Egon ginen sartzekotan... Azkenan sartu genuen distortsioa pixka bat ahotsean abestiren batean. Nik nahi dudan abin. Eta abesti horretan ez dago bateria da kaja sintetikoa egiten duena horri. Nik nahi dudan abin, zoriak ez duen jo. Izan zen dena... Bai, ez genuen egin espero zutelako. Eso es. Sobrao. Hautatu talde bat hauen artean. Ertzainak zarama ala Delirium Tremens. Ertzainak. No. Bai. Ertzainak eta ez dela itoiz, ez dela gertu hemen, baina itoiz. Bai. Ego jotakia. Bai. Gero, hautatu talde bat hauen artean. Chill Mafia, Ibilbedi ala Hughes. Bai. Azkenak beti aukeratu behar dira. Ez baino gainera dago de puta madre egiten dutena. Eta atera berri dira, así que mamar zaila ia tope. Compadres. Bai. Eta norekin jo nahiko zenukete? Hauen artean edo a lo loco, vale. Uranium Club. Vale, o sea, has tirado mega lo loco. Bota aldugu, como de sobraos. Bai, Uranium Club edo... No sé. Izango balitz en un sitio muy barro, Carolina Durante o molaria. Baina izango balitz no estadio, sino txoko, ¿sabes? Hor bai. Shane taldea. Bai, atera berri dutela diska eta oso ongi dago. Bai. Eta hori, jazta. Oin japen ikusleentzat, nik nahi dudana abestia.
Hop.